Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egunon entzule goizeko 9 eta 5 minutu direnean Euskal Herria Irratia gaur ere zure sintonian. Gero eta lehenago esnatzen argitzen den Metropoli Forala zeharkatzen segituko dugu. Asteazkena da eta apirilak 13 ditu. Eta asteazkenero legez parlamentarien solasaldia gurean Gero Abaiko Maria Solana EH Bilduko Bakartxo Ruiz ahaldugu Podemos alderdiko Ainhoa Aznarez parlamentu burua eta Ezkerrako Joseba Eziolaza izanen dira. Bestelako gomidatuak ere, Gorka Maio elkarrizketatuko dugu 10:00 aurrera, beste 4 lagunekin batera, bihartik aurrera epaituko dute Madrilen, ekineko kide izatea egotzita, 8 urtekoak dira zigor eskaerak, eta irrintzi dorrera etorriko zaigu hori guztia azaltzera. Tertulia grafikoaren tartean Jon Orzaiz kazetariak aktualitateko 4 argazki aukeratuko dizkigu eta Josu Royo zientzialariarekin hitz eginen dugu astronomiaz gaur. Jon Alonso eta Angel Erro gaur gurean iritziaren tartean euskalherriirratia.eus eta FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Curruz Lakasta. Egunon, Peio Arginaren, egunon Metropoli Foraldarrok, egunon Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon, ze moduz? Sasoiko iritsi gara astearen erdira eta ez da gutxi. Bai, oso ondo, poste naiz. Sasoiko ikusten zaitu guzu ere, beraz, bai. Ea nola altxatzen duzun pertsiana. Igor, pertsianar, favorez! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Diario de Notiziasek lauzu eta beratza baltzeko Tuterako kai lehorra maiatzean martxan izanen da eta itsasoko esportazioen atea zabalduko du. Bilboko portuak €1.000.000 inbertsioa egin du Herriberako hiriburuan eta kurioski albiste honen arrastorik ez dugu somatu Diario de Navarraren azalean. Kordobiako egunkariak osasun bideara begira ireki du. Itxaron zerrendak murrizteko lanun bat eta jai egunetan frogak egitea aztertzen ari da Hezkuntza Departamentua. Garak ere Euskaldunon hiri buruzagiari zabaldu du, baina beste gai bat dela kausa. UPNren eta PPren zentsurari buelta eman dio Iruñeak. Azpititularrean irakur daitekeenez, parlamentuak 36ko sarraskien inguruko erakusketa antolatu du eta eskuinak barkamen eskaera publiko eskatu dio legebiltzarrari, hain zuzen ere gai honen inguruan mintzatuko gara parlamentarien solasaldian 13 minutu barru gutxi gora behera. Berrian Donostiatik dator albiste nagusia. Gizarteratze laguntza kenduko du Gipuzkoak migrazio isuriagatik. Gizarteratze laguntza horrek erakartze efektua eragiten omen du. Azaleko irudiei dagokienez, Diario de Navarran irrintzidorrearen pareko espaloietako bat ikusi dugu Donibane Kirol elkartearen alboko hain zuzen ere. Atzo, auto batek edo gidari batek bere autoaren kontrola galdu zuen, espaloi horretara igo zen, eta 70 bat urteko bikotea, gizon bat eta emakume bat harrapatu zuen edo harrapatu zituen. Diario de Notiziasen Unedeko liburutegia ikus daiteke, argazki oina, Unedek goia jo du. Goia, ezkerra, eskuina eta behea. Izan ere, 4.000 gora ikasle ditu, gorakada handia bizi izan du krisiak 2008an eztanda egin zuenetik, eta espazio faltak proiektuak murriztera behartzen du, jada ez dira ikasle gehiago sartzen Uneden egoitzan. Euskal Herri osoan banatzen dituzten 2 kazetetan, azaleko irudiak ArcelorMittaleko langileentzat dira. Berriaren lehen orrialdetik, langileok ukabila altxatuta egiten digute goiburua, labeak itzalita, grebara bidean. Garan, langileotako baten kaskoa esibatetik zintzilik ageri da. Kasko hori zikinak no al cierre, ez itxi, leloak edo goiburuak ditu izkiriaturik. Argazki oina, Arcelorrek labea itzali du eta langileek protestak piztu dituzte.
Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa. Berria, zerga paradisuetan duten negozioa azaldu beharko dute 6.000 korporaziok. Gara, Antxon Mendizabal zendu da, askoren irakaslea bai unibertsitatean baita kalean ere. Beste nirean, Leioako unibertsitatean, Euskal Herriko unibertsitatean, gazetaritza ikasleok ekonomia irakasle izaten baikenuen, eta azalpen marxista arrunt interesgarriak ematen zizkigun. Diario de Noticias, lehen kontsultarako itxaron zerrendak jaitsi egin dira. Diario de Navarra, Espainiaren hazkunde aurreikuspena murriztu egindu nazioarteko moneta funtsak. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 10 eguneko argazkiaren ordua. Gaur hori belarriratuko diguna, Jon Alonso jauntxita gurgarria, beraz, Jon, egunon eta eduzenean aurrera. Bai, egunon. Gaur dakardan argazkia aski eskasa da. Egunkari azalean ere ez dago, barneko orrialdetan baizik. Ondea makina, lur iraulia eta obra xume batzuk, baino ez dira ikusten. Argazki xumea da, baina egitasmoa aldiz handia. Alkoholi gabeko ardoa, kafeinari gabeko kafea eta gizako oksimoronak eguneroko bihurtu diren honetan, ona hemen azken inventua. Itxasori gabeko portua, non eta tutan jarri nahi dutena, Nork eta Bilboko portukoek. Azkenean enteratu gara, kostatu bazaigu ere, zertan den hainbestetan entzun dugun Navarra Maritima delako hori. Itxasorik behar ez duen itxasoa da. Erne egon daitezela UPN-ekoak gure identitatearen defensan. Gure futbol jokalari honenak erostea aski ez, eta orain baskongado perfidoak itxasora hurbildu nahi gaitu. Auskalo zertarako, ito gaitezen edo. Eta kontuz, zeren Lehorreko portu bat asmatzen hasten dena, auskalo nola amaitu daiteken, zortzikoak kantatzen igual. Urtasun pintoreak eta kaiku esneki fabrikanteek eskertuko dute albistea. Bronka montatzeko beste itzaki bat sortuta, agian bakean utziko dituzte. Bueno ba, ongi pasa. Ea zer den urrengoa, bardeako ondartza edo horrelako zerbait ere, tutera opor hiri edo horrelako goibururen bat. Estimatua dago Jon, guk Mikelen eskutik segituko dugu aurrera, eguno Mikel. Bai, kasa. Albiste agenda zabalduko dugu, nondik baina? Bueno, humiltasunetik hasita aditu berri dugun moduko idazle konsakratu bat, ja Cervantesen pare, bakizu, hain irakurketa publikoa datoz, batzuk Cervantesen Kijote irakurriko dute, eta bestek Jon Alonsoren idazlanak irakurri behar dituzte, Biurrane institutuan eta, hori hemendik gutxira izanen da. Hori, bueno, hau esanik, eta gure apaltasunetik eta eunak zerrekarri behar ote duen, asmatuko dugulakoan, bai. Bisita batzuk, bisita batzuk hasteko eta bisita batzuk bukatzeko, etzagun hasten, bukaerakoa. Bisita txiki bat, parlamentutik Ogasuneko komisioko kideak, bisita nora egin behar dute kontoen ganberara. Ansolaga kalera, hor jauregi hori bisitatu, instalazio zarrak, erakunde historikoa, eta 11 aldiz kontoen ganberako arduradunak parlamentura joan baitira, songi dago ere, bisita itzultzia. Kontoen ganberan, bakizue, erreleboa prestatzen ari dira, hautatua dago, izendatua dago, arduradun berria Asun Olaetxe Anderea, baina oraindik jardunean segitzen du Elio Robledak. Eta, hemen galdera izan liteke urrena ageraldi bat gutxienik egin behar baitu parlamentuan kontuen ganberako buruak, ziurenik Elio Robleda joanen da, ematen duelako eta egiaztatu eta zehaztu beharko dugu hilaren azkenean egin behar duela zuzendari berriak, presidente berriak karguaz jabetzeko ekitaldia. Bisita. Beste bisita bat, Iruña barrenean, Joseba Sirona alkatea eta hirigintza edo urbanismoko komisioko kideak azpilagaina hor egin dituzten lan berriak, besteak beste hor zakurrak biltzeko toki bat bada, eta hor ere egin dituzte konponketak eta
rotonda berri bat, eta hori guzia Zaragoza etorbideren be alde horretan, eta gauzak nola dauden inork ikusi nahi izan ezkero, alkatea eta konpainia hor izanen dira. Hemendik, dagoenekoan behar dute. Beste bisita bat hau Madrildik Iruñera etorrita Jose Maria Lasalle jauna. Kultura gaietako estadu idazkaria da. Eta berarekin batera Ana Herrera, Nafar gobernuan kulturako kontseilaria. Biblioteken balio ekonomikoa aztertu duen estudio bat egin dute eta horren berri eman behar dute. Eta hau izanen da noski Nafar Diputazioko prensaretoan, eta behaz erne ibili beharko dute, gobernu bilera baitago gaur noski, asteazkena denezkero horren berri emateko 11:00 agertuko dira, eta gero kultura gai hori 12:00 toki berean. Kazetariek hortxe lotu ditzakete bi informazioak. Baina Herribera ere notizi dugu gaurko honetan, Maria Txibite, Alderdi Sozialistako idazkaria, eta berarekin batera Murtxanteko alkatia. Sozialista, noski, ez? Bai. Eta hortaz Herriberarako proposamenak. Herribera notizi. Eta Herribera notizi ere parlamentuan garapen ruraleko, landa garapeneko eta ingurumeneko komisioan gaur bisitan eta agerraldia izan behar dutenak URA izeneko fundaziokoak. Uraren kultura berria, ur gutxirekin nola baliatu liteke Nafarroko Herriberan, hornidura eta erregadioa ziurtatzeko azpiegitura haundirik egin behar izan gabe, ze formula, ze proposamen duten. Herribera notizi. Sindikal bat, eta sindikal gintzan behin berriro eman da perspektiben aldaketa. UGTek eta Komisiones Obrerasek baietza eman diote eta ontzat eman dute diskapazitate minusbalia dutenen arlo horretan lanean ari direnen konbenioa, bentsat liskarra oso luze doa eta hori desblokeatzeko proposamena, eta, horri buruzko euren ikuspegia, baiezkoa, UGTek eta Komisiones Obrerasek agertuko dutena. Hau esatu dut, atzo, ELA eta LAB pankartakin agertu baitziren esanez, zutela ontzat ematen esandako proposamen hori, behaz, ikuspuntu diferenteak sindikal gintzan, UGTek eta Komisiones Obrerasek baietz, ELAk eta LABek ezezkoa eman dioten tokian. Gero baditugu zenbait aurkezpen, nik uste intereseko, oso bariatuak. Adibidez, antzerki lan bat euskaraz eginikoa, Luna eta Piratak, hau testuen lehiaketaren irabazle eta aurki egin behar dute horren aurkezpena. Idia Zabalgo Gazta berriaren aurkezpena, uda berriro egin oidena eta gaur alaxe Napardin. Eta, aurkezpenetan beste puntu bat, kirol proba bat, maratoi erdia Iruñekoa, eta hemen esan beharraz, hemen irristalditxo bat egin genuen, noiz, astelen goizian. Maratoi erdia hau maiatzean izan da urtero bezala. Asteburu honetan dagoena da Hiruherriko krosa, Hiruherri, Atarrabikoa. Beraz, hortaz, dakitenek eta ibiltzen direnek badakite, eta hortaz, asteburu honetan Hiruherri, aurten Atarrabia, Abiapundu eta Helmuga, hor bakizu Hiruherri txandaka ibiltzen dira. Hoi klasiko bada. Bai, klasiko bada, eta nik uste, are klasikoagoa Iruñeko maratoi erdia, ja 35. ediziore iritsiko dena, hori maiatzean etorriko da, baina gaur aurkeztu behar digute. Gero, ez dakit, nik uste, eta absurdoetan eta gauza diren bezala esatea ere badagoela, behira zazue, gaur parlamentuan agerraldia egin behar du Manu Ayerdi presidente ordeak. Zein da gaia? Martxoren 10, goratu behar da, martxoren 10 elurra egin zuela, elurte bat izan zela. Eta hor gertatu zen zenbait errepidetan autopilaketa izan zela. Ja azalpenak ematera joan behar du, martxoren 10 bere ardurapeko zerbitzuen jokaera justifikatzeko, azaltzeko. Hau, Bartzinarekin etzen gertatzen, Bartzinarekin etzen elurrik izaten.
elora, en fin, hor zer izan zen, batzuk automobilean sartzea erabakizutela, ala egitea konbenitzen, da, bueno, baina, gaina, bueno, horrengo perspektibatik, eta gainera zer izan zen, ordu bete, gehienez ere, en fin, bueno, alakoak eta baina hemen hori, erantzukizunak eskatzeko orduan, bestei eskatzerakoan denak hemen oso erne, gero norberaren utxak eta erruak aitortzerakoan ja problema gehiago. Arratsalderako aldiz, bueno, batetik, ja, hasi gara, Errepublikaren oroigarriko ekitaldiak ezkerra izquierdak proposatzen du gaurko honetan Askatasunaren plazan. Garai batean Konde Rodezno zen ura, Askatasunaren plaza. Izen ofiziala bihartik aurrera. Izen ofiziala bada, aldaketa, baina bai, plaka bihar. Bihar egin behar dute Goizen Iruñeko udalak antolatutakoa. Eta gero, baina beste, bueno, bisita, eta gero fitxaje eta, bueno, bestelako bat ere, gaur arratxerako, bisita, Bernardo Atxaga, idazle eta pentsalari eta bere gogoetak Euskal Hiriaz elkar bizitzarako proposamenak zazpiterrietan eta planetarioan gazteleraz saioa, Euskararen presentziari iragarria dago, Javier Pagolak egin behar du aurkezpena. Eta fitxaje bat azken boladan, geurean eman den fitxajerik sonatuena ez da futbolean gertatu, baizik nun eta jardineriaren arloan, Lorezantzan, eta Noainen aritu izan da orain gutxirarte Mikel Baztan zuzendari, eta orain zuzendari tekniko Iruñeko udalaren zerbitzuan. Bai. Eta hortaz gaur badu mintzaldia, eta hau San Pedroon izanen da, hor dago, edukazio ambientaleko museoa, eta arratsaldeko 7:00 du bere mintzaldia. Eta gero... Etxe honetako kolaboratzailea, ohikoa bidena bar esan da. Bai, eta... Besteak beste txupinazo egunean, ez du esanen nola. Ez, bueno, baina hor, Noainen egindako lana, eta benetan ikusgarri eta interesgarria da, eta ia Iruñeko udale, eta bueno, bere esan diteke fitxajea eginderetik, bere nolabaiteko aurkezpen publikoa denez, eta esatea merezidu. Eta gero ja, azkena, aipatu behar duguna noski, hau bersolaritzaren barrenian, rebantxa mundiala. Ez da aspaldi bardoen finala, txarren zen jokatu zena, emaitza, bueno, ein batekoa, saria nora joan zen, bastan, bidazo aldera nora joan zen? Leitzaldera. Leitzaldera. Leitzaldera egia, zatik egia, bastan, leitzaldera, jakina baietz. Bueno, orduan rebantxa moduko bat, ez dakit formala den, ez den formala, herriko tabernan gaurko arratxean, ez, daute iragarria eta antolatua. Eta rebantxa nahi dutenen artean, lankide bat, saioak aiza. Hortxe, izanen da. Eta Irati Majuelo eta kompainia, hortxe aditzekoak direnak. Mario Maldikoko kideak. Hoi da. Bueno, pues hauek, besteak beste, gaurko agendan agertzen txeskigunak, bada, zer kontatua. Hau dena kontatzen hasiezkero berko genuke pare bat egun. Bai. Estimatu dago, Mikel Bujanda, guk jarraian zerbitzu publikoko informazioa ireratuko dugu, eta horren ondotik zer, bada parlamentarien solasaldia Metropoli Forala saioan. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Iruñeko udaleko parke, lorategi eta zonalde berdeen zuzendari Mikel Baztanek hitzaldia eskeniko du gaur San Pedroko ingurumen heziketarako museoan. Lorezaintza ekologikoaren inguruan mintzatuko da, gaztelaniaz arratsaldeko 7:00 izanen da, sarrera doan. Mendiaren inguruko asteak aurrera segitzen du Sanduzelaiko Zibibok saretoan. Gaztaroak antolatuta, Nepalgo ametsa filmea eskiniko dute gaztelaniaz. Bertan izanen dira, Aitor Irurozki eta Inigo Moreno. Arratsaldeko 7:00 izanen da, Musutruk. Gaur ere arratsaldeko 7:00 Gazteriaren etxean eskolara bidean dokumentara emanen dute zinema eta giza eskubideen zikloaren barruan IPSek antolatuta gaztelaniaz. Sarrera doan izanen da, gonbidapenak ordu bete lehenago hartu behar dira. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Bizikidetza erein. Apirilaren 13an asteazkena arratsaldeko 7:00 Iruñeko planetarioan Euskal Hiria, la ciudad vasca hitzaldia Bernardo Atxaga idazlearekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua.
Uda honetan ere euskarazko udalekuak. Uda honetan Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948 3040 706 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Aste honetan era askotako 3 ikusgarri, ostegunean Señor Chinarro eta The Baobabs Will Destroy Your Planet lan berriekin. Ostiralean ACDC taldeari gorazarrea The Bon Scott taldearen eskutik eta larun batean Doctor Deseo iguali diferente diska berriarekin. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions. Central, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. La llave de tus secretos. Metrópoli Forala. Parlamentua hitzaren tenplua bada, jarraian gure estudio nagusia, elearen baseliza bihurtuko dugu, gurean baititugu jada parlamentarien solasaldiko kideak. Gero abaiko parlamentari Maria Solana, egunon? Egunon. Panamako paperetan agertzen algara. Uste nuen polipiela zarituko ginela, baina ez, bueno, hori mikrofonoa itxita. Bai. Polipiel lehiaketa Joseba Solazaren eta Maria Solana. Panama urrun egin niretzako. Bai. Bueno, ederki. Bilduko parlamentari Bakartxo Ruiz, esan didate elkarte gastronomiko bat harrapatu dizutela Panaman. Hori... Sore ez baizik eta. En fin, aitortu beharko dut azkenean. Bueno, Podemos alduguko parlamentaria Ainhoa Aznarez, zuek elkartek etorrelakoak Panaman ez, Venezuelan ez? Ez, gu zirkuluak hemen Nafarroan takitxo. Bai. Venezuelan ez. Izquierda Ezkerrako Joseba Olaza, zuek zer negoziorik itxasoaz arago. Errepublika bat dela, ez? Azpimarratu nahi dut. Bueno, batu utziko dugu Republikaren egunaren, Espainiako Republikaren egunaren bezperaz. Apirilaren 13 gaurkoa, apirilaren 14 biharkoa. Eta intzuzen ere, Republikarekin nolabaiteko lotura duen kontu batekin hasiko gara. Izan ere, Jose Ramon Urtasun margolariaren 36ko gerrako eta gerraren ondoko sarraski buruzko erakusketa zabaldu dute parlamentuan. Horrek polemika eragindu eta zenbaitzuk horrekin polemika sortu nahi izan dute, nondi behiratzen zaion, edo azalpena nola ematen den. Konparaziora, Nafarroako Alderdi Popularrak fiskaltzari eskatu dio erakusketa iker dezala, delitu zantzurik topatzen duen, eta Alderdi Popularrak berak eta UPNek parlamentuari eskatu diote barkamen eskaera publikoa egin dezala, erakusketa horrek Eliza Katolikoa eta monarkia iraintzen dituelakoan. Alduguko kide bezala zatoz gure solasaldira Ainhoa, baina parlamentuko presidentea ere bazara. Nola sortu zen erakusketa hau egiteko ideia? Beno, hau ez da parlamentuko presidentearen erabakia, baizik eta gauza guztiak parlamentuaren maitik pasatzen dira, eta hor, baiezkoa ematen diogu, hainbat eta hainbat gaieri, gainera Euskal Herria Bildu Nafarroa, gero abaik, eta Podemos alduguk hiruron artean egindako adostasunarekin. Eta hau, justu hau, martxoaren 21 egin zen mailan onartu zen. Eta inork ez zuen ezetzik esan UPNek abstentzioa mai gainera ipin zuen,
Hiru botu alde, hiru boz alde, eta UPNren 2 abstentzio, eta atera zan. Joserra Urtasun Rekalderen erakusketa hau duela ja 3 urte, ezta? Gaina Josea badaki memoriaren autobusean eta dabiltzalako, kide bezala, eta Nafarroa osoan ibilia da. Nafarroa osoan... Konparazioa, Katakrak liburu dendaren lehendabiziko erakusketa hori izan zen. Baina gainera, Nafarroa osoan ikusia... Bai, baina herri horietan ere PSN eta UPNren alkateekin. Eta hor ez dira inolako kezkarik sortu, ez da ere publikoki parlamentuan esan direnak esan, eta normaltasun osoz erakutsia izan da erakusketa hau, ez? Baina orain bai UPNek, bai PSNek eta bai Alderdi Popularrak beraia jakingo dute zer nolako zalantzak sortu nahi dituzten parlamentuan lan eta lan buru-belarriari gabiltzan parlamentu talde guztiekin. Akaso parlamentuan delako, eta ez bestelako areto batean, parlamentu alda modu honetako erakusketa bat egiteko tokia? Noski baietz, 2013 urtean, hemen gurekin dokagun Bakartxo Urruzi ere parlamentaria zen, eta lege bat onartu zen. Eta lege horrek esaten du, difusioak egin behar direla, baita ere legeak esaten duena onartu, eta lege hori garatu behar da, baina bertan ere errepublikan eta errepresioan egindako guzti hura 3.500 fusilatuta eraildako pertsona dauzkagu, eta hoiei egin bazaie behin eta berriz behar duten omenaldi guztia, beraiei eta bere familiei. Gauza bat, plaka bat ipini zen 2013 urtean, etzen behar zen lekuan ipini, gaizki egin ziren gauzak, eta orain jakin dugu, zeni herri udaletxe egon naiz, zeren pertsona asko falta dira, plaka horretan, zinegotzi eta alkate asko falta dira, eta lortu ditugu ia 10 fusilatu gehiago plaka horretan sartzea. Eta hori da lana, gure lana. Batzuek diote horretan dirua xautzen ari zaretela, eta diru gehiegi gastatzen ari zaretela erakusketan, eta plaka horretan, ez da? Salaketa hori ere egin dute. Baina beti gezurretan, Juan Cruz, nik ostialean, larunbatean eta domekan, entzun nituen Alderdi Popularreko parlamentaria den Beltran Villalbaren adierazpen batzuk eta gezur batzuk, ez? Adierazpenak ez gezur batzuk, esanez, erakusketak 6.000 euro balio zituela, eta pasaden astelenean, bozeramaileen batzordean argitu nituen, erakusketak balio ditu kanpoko lonak, ipintzen den lon horretan, 320 euro, eta erakusketa ekartzea, ekartze horrek 320 euro. Iaia 400 eurotatik 6.000 eurotara gezur asko dira. Esan behar diazu, non egiten dituzuen kanpoko lona horiek edo oial horiek oso prezio merkea, iruditzen bazaite 300-ekoa. Betidanik egin diran bezala. Leku berean. Ederki, Maria Solana, Urtasunek berak dio barkamena parlamentuak bainoago eskatu beharko luketela 36ko gerrako eta gerra ondoko sarraskiak 80 urtez ia horre isilpean gorde dituztenek. Zalantzarik gabe. Gezurrak merkea ateratzen zaizkio Beltrani, eta kaso erakusketa ongi erakatuz gero, delitu bat baino gehiago topatuko dute. Bino nortzuek eginak delituak ere bai. Eta hoiek ez dute barkamenik eskatu. Ana Beltran barne. Ze beti dabil, kondenatua dutela eta rekete kondenatua. Baina beti atzean eta beti... Reketerena kasu honetan... Bai, rekete kondenatua. Hori bera. Eta ez da egia, ikusten da behinta berriz. Egun behar duen tokietan ez dagoela, eta beti justu hori leporatzen digula beste hori, eta hori badela bere akusazio favoritoenetako bat, ez? Eta bera da horretan pekatua duena, eta hundia gainera. Berak, bere alderdiak, eta orduan, zalantzari gabe. Nork eskatu behar duen markamena argi eta garbi dago. Argi eta garbi dago, alaber, azken 30 urteotan jite honetako erakusketek ez dutela tokirik izan, ez Nafarroako parlamentuan, ez Nafarroako beste hainbat erakunde garrantzitsutan ere. Bai, nik uste
azken urte luzeetan pairatu dugun zentsura hori amaitu egin dela, eta hori batzuei deseroso egiten zaiela. Gaur prensa begiratuta, gaur garan, aritzin txustak egiten du alako erreportaian, ikustu dute interesgarria, bai Abel Azkonaren erakusketaren aritik, bai erakusketa hau ere aintzat hartuz, eta nik uste benetan zuzena dela, ez? Mariak esaten zuen bezala, deseroso egiten zaie, nolabait orain arte erakunde publikoetan ikusi edo azaleratu ez diren errealitate horiek ikustea, baina benetan erridikuloa egiten dute. Nik Villafrancan ikusi nuen erakusketa hau lehenengo aldiz, 2013ko memoria historikoaren egunean, Villafranca UPN-ren alkatetza, udalaren kultur etxean. Kultur etxe municipalean. Eta hor, problemarik ez, Ainoak komentatzen zuen bezala. Beraz, nik uste batzuetan eskandaluaren politika oso erabile izaten dela, baina kasu honetan, beste hainbatetan bezala, asmatutako eskandaluen inguruko politika egiten saiatzen. Ari direla, bai Alderdi Popularra, bereziki, eta bai UPN, jarraitzaile sutsu modua. Uste du benetan, jendartearen gehiengoak erridikulo hori somatu egiten duela. Bakartxok zioenaren arira badago aurrekari bat aintzat hartzeko modukoa, Abel Azkonaren erakusketarena, eskuin politiko eta mediatikoak nolabait ere eskandaloa sortzeko bide bera erabili nahi izan du, protokolo bera aplikatu nahi izan du. Bai, eta gertakariak Abel Azkonaren kasuan eta Jose Ramon Urtasunen kasuan ongi islatzen dituen erakusketak dira, bilak, ez? Eta hori da, Mariarekin bat nator, hori da netzako gauza garrantzitsuena. Badakigu zer izan zen Eliza Katolikoaren papera, badakigu zer izan zen monarkiaren papera, badakigu zer izan zen Diario Navarraren papera. Hori ongi isladatzea, zuzena iruditzen zait. Baina, niri ez dakit, moral bikoitza kritikatzea oso interesgarria iruditzen zait. Eta adibideak jarri behar dut. 2003an, edo, bai, uste dut 2013an, 2014an, Amerika 76a omentzen zuen erakusketa bat ikusi genuen Ziudadelan. Gogoratu egin behar dugu, Amerika 76 hori ezen izan bakarrik Irunen, Donostian, Eibarren, Zarautzen, Bilbon, Gernikan eginiko fusilamenduen arduradunek, baizik eta baita ere, Baldedioz ospitalean 17 erizain bortxatu izan zutenak izan ziren. Eta hori ez dut nik esaten, baizik eta akademikoki Asturias, eta gainera Asturiaseko, beitu paradoja, Asturiaseko alderdi sozialista Madrileko diputatuen kongresuan kesa bat aurkeztu egin zuen horren ondorioz. Eta hortan, PPko zinegotziek eta UPNeko zinegotziek ere normaltasunez ikusi zuten, eta ez bakarrik normaltasunez, baizik eta horren alde agertu ziren. Nik erakusketa ikustera hurbildu nintzen, eta justu 250 urteetako relato hortako zati batean gerrate zibilaren inguruan esaten zuten sekulako valentiarekin borrokatu izan zuten. Nola? Sekulako valentiarekin, bai, 17 erizain bortzatu eta erail, eta peperi normala iruditzen zaio hori, ongi iruditzen zaio, eta UPNeri ere. Gerra bat zen, hori esaten digu Beti Beltranek, hori gerra testu buruan zen, eta gerra bat zen, eta gerran denak balio du, eta orduan, bai, eta nabardura bat, gaur memoria historikoa eginez, PPko zinegotzi baten adierazpenak aurkitu egin ditut, eta esan zuen, y ganamos la guerra. Además, claro. Ganamos, hori ezan zuen kasu horretan. Hori lotxagarria da. Orduan, bi moral bikoitza hori, ez dakit, hori kritikatzea, nire uste dut interesgarria dela, bere ispiluaren aurrean jartzeko. Eta diru gehiegi, claro, normala da haientzako diru gehiegi izatea, ze horretan ez dute gastatu nahi sosik, bat ere. Orduan, klaro, ikusi dugu, eta salatu dugu ere pai parlamentuan, eta horren kontra bozkatu dugu. Nola uste duten legea bai badago, baina ustu egin dute legea. Eta batez ere diruz. Zan nahi dut ez du aurrekonturik, eta ez du diru laguntzarik inolakoa. Ja, beraien aburuz ez da behar
dirurik gastatu horretan eta hoien memorian. Baina eskertzekoa da, pasaren legealdian egin zenuten lan guzti hori horrelako lege bat izateko orain parlamentuan, eta lege horri garapena emateko, eskertzekoa da, Bakartxo eta Josebak eta, ez zuten lana. Gainera, erakusketa honek, Juan Cruz, izango ditu azken urteotan parlamentuan izan ditugun erakusketa guztietan, bisitarik gehien. Hor daukagu bisita liburu bat, eta pasada bat da. Egunero dauzkagu atzo 200 piko pasat ziren. Behar bada upenek eta pepek egin duten. Zejoeratakoak diren, izan ere, izan ere Joseba. Amerikasetzen. Ziudadelara joan zen bezala, akaso. Abel Azkonarenak ere, milaka bisitari izan zituen, Rosario errezatzaileak tartean. Eta Rosario beltza ibili zutenak ere. Baina ikusi irakurri behar dugu gero liburu bisita liburuan zer idazten duten, eta unkigarria da. Eta gero, eskola askok ere, esan digute, bisita egiteko aukera daukatela, eta ia noiz egin dezakegun pasada bada, egia. Eta batzuek esanen dute adoktrinamendua dela, ez da? Gero, ikuste ditu irudia, guardia zibila, zenbait ikastetxetan, eta... Bi zehaztasun bakarrik. Nafarroako memoria historikoaren aldeko botoak gehiengoak izan ziren, baina PPek kontra bakarrik geratu zen horrelako botoan, ez? Eta bestetik... Hor, nabarmenduko nuke, aurrera pauso batzuk egin zituela UPNek, eta postengoa direla, eta oroitzen naiz, Alberto Katalanek egin zuen hitzaldia parlamentuko presidente bezala, baina UPNekoa izan da, oso ongi egon zela. Niri bintzat oso ongi egon zitzaidan. Iruñeko udalean ere normaltasunez hartzen dute gai hauek batzutan. Baina bitu, Beltranek esaten du, gu kritikatzen dugu frankismoa gezurra, bitu, 2002an azaroak 20 urte horretan historian zehar aparrabatu izan zen mozio bat aurkeztu egin zen, 2002an. Eta PPek emendakin bat sartu egin zuen, eta diktadura guztiak kondenatu zituen. Orokorrean munduko diktadura, munduko, Marteko, eta Ilargiko, eta Unibertsiko, baina frankismoari buruz ez du hitzik esaten, Orduan, mozio hortara lotzen dira, ez gu ja kondenatu dugu, frankismoari buruz ez zuen eserrez esaten, trampa hori beti... Baderren aipamen bat bazela, baina frankorena ez. Baina egun berean batzuk Iruñeko hilerrian egon ginen. Horretara goaz bero. Eta beste batzuk egon ziren ministroa. Nola nahi ere parlamentutik oraindik ez genuen aterana izan ere Arestian Bakartxok aipatu du. Gaur garak, edo garan aritzin txustak, gai honen inguruko reportaje interesgarria dakarrela, horretaz gain editoriala eskaini diote honi, eta analisi horretan editorial gileak dio Nafarroako eskuin politiko eta mediatikoa saiatzen ari dela etengabeko kalapita sortzen, etengabeko eskandalua. Eskandalu politiko mediatiko hori ez dagoela gizartea, baina girotxo hori sortzen ari direla. Eta akaso horrek lotura du beste kontu batekin, hain zuzen ere, Maita Eledunen batzarrean, astelenean izandako giro zakar horrekin. Haino Aznare, ze gertatu zen Zerdanekin, Zerdan parlamentariarekin? Ez errez. Pribatuan esan niona, berak publikoki gero esan zuen. Mikrofonoa ireki, eta berak, nik berarekin esan nuena, bere jarrera eta, legebiltzarrean osoko bilkuran esan zuen, bi esaldi, oso pobreak esan zirela, kutre hitz horrek pobreza esan nahi du. Eta hori esan nion, lo que has dicho es kutre. Eta gainera ez negoen bakarrik, baizik eta beste parlamentari kide bat zegoen, eta berak ere esan zion, no te ha dicho Ainhoa que eres kutre, sino que lo que has dicho es muy kutre. Hori publikoki gero esan zuen. Zenbat elkarrizketa, zenbat elkarrizketa egiten ditugun legebiltzarreko pasilloetan, kafetegian, kanpoan. Gehienak. Hoiek publikoak egiten baldin bagenitu, ezta? Zer nolakoak, ez? Nina erreglamentua hartu beharrean, zer egin nuen, atzekaldean esan. Behar bada erreglamentua erabiltzeko momentua iritsi da, baina ez naiz hain zorrotza, kostatzen zait, ze askotan, eztabaidak eta sutsuak esaten dira,
eta, bueno, zer nolakoak entzun da, Beltran Villalba Andreari entzun diogu guztia, bueno, Euskal Herria Bilduri asesinos esan zioten, Usio Barkosi kateta, eta horrelakoak entzun ditugu, Juan Cruz, ez da gure aldetik esaten diren gauzak, beste aldetik. Badiote parlamentua zuen txiringito bihurtzen ari zaretela, aldugukok. Gure txiringotua zergatik? Haiek diote, ez nik. Ni presidentea naiz 4 alderdik babesaman didatelako. Eta gauza guztiak 4 alderdiekin hitz egiten ditut. Batez ere, Unai Ubalde Iglesiasekin eta Mayorga Ramirez Errorekin. Bai? Gauzak ez dira Parlamentuko mailan Podemos aldugu nahi dituelako egin, ez. Gauzak egin behar dira, babesa daukagun 4 alderdiekin bat eginda. Eta hori, bueno, horrela da. 4 urte hauek horrela izango dira, eta hori sendotu eta jorratu behar dugu. Eta ni hortan egongo naiz buru belarri. Eta beste somatzen duzu, aztoramendu hori, bakartxo, bada estrategia, aldez aurretik pentsaturiko estrategia bat? Bai. Jendarteak normalean uko egiten dio, edo, begitxarrez ikusten du bronka giro hori. Eta lehen komentatzen nuenaren aritik, ez? Nik uste, asmatutako eskandaluak eta etengabeko polemika hoiek pizteko helburua da, jendartearen percepzioa aldatzea, eta da kaosaren teoria horren baitan gauzek okerrera jo dutela irudikatu nahi izatea, inestabilidade puntu hori jendartean somatzea, benetan erreala ez dena. Ze parlamentuan normaltasunez funtzionatzen da, lan normaltasunez egiten dugu, eta UPN eta alderdi popularra bereziki, baina alderdi sozialista ere batzutan sartu egiten da dinamika horretan, azkenean da denak akastu nahi izatea. Eta nik irakaskuntzarekin metafora eginez, zene askotan iruditzen zait, azkenean eskola bateko ez ja gela, baizik eta atsedenaldirako patioa ematen duela, baina benetan, naiz horrekin, esan duzuenean, nik enion zabarra esan nion egin zuena zabarra zela, nabardura horiek oso eskolako patioa. Nerabeekin lan egin dut 12 urtez, eta benetan, sortzen diren egoera asko, eta morgatik nik askotan, ez aurten bakarrik, edo ez orain bakarrik, baina askotan esaten du, paralelismo hori, irakaskuntzatik parlamentura pasatzea ez da intraumatikoa izan, hain zuzen egoera asko oso antzekoak direlako, eta jokaera asko oso antzekoak direlako. Zinguratu egun guztia bat. Eta irakasleari sasatzeko, kasu honetan, irakaslea Ainoa, demagun, ez? Parlamentuko presidente gisa, eta orduan ikasle batzu, pulsoa eginez, eta giroan hasi nahian, klasea galtzeko, eta orduan egoera horiek errepikatu egiten dira. Dena dela oso legealdi hasiera aztoratua izan genuen, aldaketa urte askoren ondotik, gobernua eratu behar zen, lan eskaintza publikoaren afera hori izan zen, aurrekontuak ere prestatu behar ziren, nola nahi ere, irudipena daukatoren gauzak dezente lasaitu direla. Daude salaketa hauek, baina ez dut uste oihartzu mediatiko handirik dutenik, ez da Nafarroko eskuin mediatikoan ere, eta gauzak bareago daude, ala ez, Joseba? Bai, nik giroari buruz, uste dut alde positiboa ere nabarmendu behar dugu, ez? Fiskalitatearen arira ezin dute ezer esan, politika sozialaren arira ezin dute ezer esan, beste kontuen arira ezin dute, edo, bentsat... Esaten dute, baina ezin dute sekulako oposizioa egin gai horietan, fiskalitatearekin, sartu ziren pixka bat, baina gutxi, bai? Orduan, ezin dute gai horien arira ezer egin, eta beste gauza batzuekin sekulako, gehiagikeriak sartu dituzte, ez? Errepresentazio edo antzesle modu batean ari dira. Orduan nik uste dut, gauza batzuk behintzat ongi egiten ari garrelaren isla edo simboloa da hori ere. Ni Ainoarekin bat nator, ez? Gai politikora igotzea
hor eman den, eztabaida edo ez dakit esan zenion edo ez zenion, esan hori niretzako bigarren mailako gauza bat da, baina Santos Cerdanek ere gai politikora igotzea horrelakoa, nik uste dut, surrealista dela, eta ez dakit eskolako patioan edo salbamen edo ez dakit. Baina eske Santos Cerdanek erabili zituenak politikoki plenoan osoko bilkuran barruan larriagoak dira. Hori da, eske berak ematen dio horri kategoria edo maila politikoa, eta gauza pertsonalak dira lekuz kanpo dauden komentarioak, eta berak egin behar ez dituena, eta kritika politikoa egin dezakezu, ez, egin behar duzu. Hori denok ulertzen dugu eta denok egiten dugu. Baina eske hori etzen izan kritika politikoa. Gehiegikeri bat izan zen. Eta orduan honek esaten dio, kutre badela, eta karo, egiten da, hori. Esan zuena. Moskeatu, eta jarri zen, eta nola. Baina, kanpora begira ez dakit, igual egia arrazoia usu guk nik ez dut hartzen nola distantziarik eta beharko genuke hartu, seguru aski. Nik ez dut arazo bat daukatela. Baina, barruan nik ez dut somatu bera egin duenik, Tentsioa edo... Nik irudipena daukate erritmoarekin arazo... zuk hartzen balin baduzu Diario Navarra goizero, azala, edo entzuten baduzu Ser irratikatea, rol hartu du Ser irratikateak. Biak egiten balin badituzu goizero, somatuko duzu azken hilabetean gauzak asko baretu direla, eta ez daukatela lehen gairik su hori mantentzeko. Nik uste dute arazo bat badutela, esan dute oso erritmo altuan hasi ziren, sprint bat balitz bezala, biztan da, legealdi oso badela, eta zenbait hilabetetan apokalipsiaren iragarpen hori mantentzen alduzu, baina egunero egurra bilatzea edo gasolina topatzea horrelako su bati eusteko, barik eta zaila da. Komunikabidek ez bainoan beraiek egunero bilatzen duten hori, eta batzordeetan, eta Marisak esaten du askotan, ez? Berak aldea kristona somatzen duela aurreko legealdiarekin, eta bagimiltzan, en fin, gaizki, baina eske hau horrelakorik ez dut bizi, nik hemen ez dut horrelakorik bizi, ez? Eta gero, beste gauza bat, edabidek eta komunikabidek ere norbaitek horrelako gezurak esaten baldin baditu, bai? Adibidez, Beltran Villalba Andreak esan zituenak, 6.000 eurotara igotzen zela erakusketaren prezioa, eta edabide horrek ere kontrastatu behar ditu gauzak. Edabidei bidalitzen zaie askotan, prentsa nota bat, agiri bat, esan ez, hau, eta hau. Eta hori kontrastatu behar da. Niri etzidan inork deitu, horri nire pentsatzeko modua edo nik neukana azaltzeko, eta gauza horiek horrela ezin dira. Medio asko daukate impunitate osoa, eta horrekin ezin da jolastu. Bai, ni uste dut... Beraiek ere badituzte, beraien ziringitu. Bai, eta, hor ere... irristakorra izaten alda kontua, naiz inondik inora korporatibista jarriko, baina batzutan adierazpenak hartzen dituzu zerbaiten inguruan, eta zuk adierazpen horien berri emate duzu kontrastatu gabe. Bai, baina komila artean, kakotxen artean ipili nik esandakoa pribatuan, bai, hori ja besterik da. Hori guziz bestelakoa da, nire jaguari nintzen datuaz. Zenbat diru kosta den zerbait egitean norbaitek esaten badu, horrelakoa gertatzen aldi da. Dena dela, azkarak atramiatuko honetan, izan ere, besteak beste, aipatu nahi genuen beste kontu bat. Batetik arestian aipatu duzuen bezala, Iruñeko hilerrian, omenaldia, 36ko biktimei, hor 12 pertsonaren gorpuzkia berreskuratu dira, ezin izan dituzte identifikatu eta udalaren hobian sartu zituzten, ekitaldi hunkigarri batean, eta aldi berean Antonioti Parkean kontraprogramazioa deitu genezaken zerbait. Fernández Díaz, Espainiako ministroa, Espainiako bandera oparitzen, Espainiako Polizia Nazionalari, meta espainiartasunaz mintzatu beharko genuken. Eta hor ere salaketak eskuin politiko eta mediatikoan, gobernoren ordezkaririk etzelako izan ekitaldi horretan, Maria? Bai. Baina, en fin, horretarako gonbidapena guk ere bagenukan, badakit gobernuak bazuela, gobernuak estimatu zuen, baina esan zuen ez zela gertuko.
eta gainontzeko kantza denez ez ginen joan ere, nien nintzen joan. Nien nuen gonbidapenen jaso. Ez dut faltan izan, Talde parlamentari guzti. Guri etziguten bidali, egia esan. Lan bat gutxiago. Ikusi nuen gonbidapena. Gero jartzen dituzuen aurpegia jartzen dituzue. Gogoan dut urriaren 12an gonbidapen bat bidali ziotela Joseba Siron alkateari, eta sare sozialetan jarri zuen bere buruaren argazki bat, selfie horietako bat, nahiko aurpegira berezia. Polizia Nazionalaren egunetarako eta, baina honetarako benetan guk esan jaso. Bai, guk jaso genuen eta ez genuen kontutan hartu. Igual birziklatu nuen zuzenean. Guk ere jaso genuen eta nik gainera informazio behatu nuen eta horrelakorik ez da egin Iruñan. Horrelako... Ez, baina egia da... Bai, baina asmakizuna baldin bada... Aragoin egin zuten eta han ere presidentea zen. Bai, baina hemen Nafarroan ez dute horrelakorik egin. Aurtengoa da. Espainiarkeriaren turnea egiten ari dira estatuan. Hor aipa genezake Nafarroan aukeratu duten data, apirilaren 14tik oso gertu, ez da kointzidentzia izan daitekeen. Bai, baina parlamentari eta zinegotzi gehientzu Iruñako hierrian geunden. Ezke maila berean jartzea ere bai, bata eta bestea hori bai dela delitua. Eta hori da errespetu falta, eta hori da erasoa. Eta hori da egiten dutena, kejatzen direnak beti, ezin direla ekiparatu edo maila berean jarri biktima datzuk eta besteak, ezin direla violentzia motak ekiparatu, ezin direla eta beraiek egiten dutena da ekiparatu hilerrian egin zen ekimena eta poliziarena. Hori bai egin daiteke ekiparatu. Hori bai da astakeria. Eta hilerrian astelenean, baino larun batean, herri berrintzuek eta niego nintzen Lizarran, oso ekitaldi politatan ere bai, unkigarri beharrezkoak eta jendez gainezka egon zirenak, han ere ez ziren agertu. Bai, bueno, ministro honen jarrera oso bitxia da, ez? Ez dakit, hitz bat sartzeko. Gogoratu, ama Virginia... itxura, prosopopeia, dena, ez? Ama Virginiari eman zion domina bat, oroitu, Arkangel baten laguntza jasotzen duela esan zuen, eta domina bat Amar Virginiari, Arkangel baten laguntza, eta Fiteron ez zuen beharren kuartel bat eraiki egin zuen, ez? Hau, ez dakit, ero baten jarrera da, ez? Nik uste dut, ez dakit, hau ere... Kontuz. Esan dezakezu erokeriak egiten dituela... Irlandaren nebardura bezala. Erokeriak egiten ditu, ez dakit. Ama Virginiari domina bat eman, eta Arkangel baten laguntza aparkatzeko momentuan jatzotzen duela hori publikoki esatea, nik uste dut txiste bat bezala da. Eta kaso gaizki ulertu du, goi mailako autoek, dakarten sistema hori, esan dut eskuak kentzen dituzu eta bakarrik aparkatzen du, baina teknologia punta da. Eta, orain ja, serioa jarrita, justo egun horretan, bi Nafarroak agertu ziren, ez? Bere Nafarroa eta gure Nafarroa, ez zuzenen Nafarroa, eskubidearen Nafarroa, memoria historikoaren Nafarroa eta aldarrikapen horren Nafarroa eta bestea, ez dakit Espainiako ereserkia, Espainiako ikurriñari... Espainiako bandera, non eta Espainiako bandera tasarik, metro kuadroko Espainiako bandera tasarik handiena duen irian. Izan ere, Iruñan bezain bat, nik uste dut beste inun ez dudala ikusi. Hori bai dela kutrea. Anekdota bat, etzegoen... Hori esan aldugu, ez? Kutrea dela, bai. Bueno, akto horretan etzegoen gainera Europar Batasunako bandera, aizue. Etzegoen. Gu bezala, orduan, gu bezala. Etzarete kejatuko. Gu bezala. Gaur zaldieroak berrian honen inguruko zinta dakarta esaten du, nola salatzen zuten abertzalekeria eta obsesioa ikurrekin, eta horri buelta emateko zer egin dezakegu, baduzkat ideia bat, finezia handikoa. Eta bertzen dira Espainiako bandera erraldoi batetik. Bai, eta ez aldegi Nafarroatik, eta horrelako kontua. Beira, amaitzeko aitortuko du Zabarra gaur ni izan naizela, izan ere gauzak oso erraz, jarri dizkizuet eta nagikeria intelektual pixka bat badago erren gibilean, ez? Gai guzitan egon zarete ados, eta baziren zenbait gauza hola bestelakoak
bestelako jarrerak eta topatzeko. Azken bola honetan, ni jabetu naiz, PSN bozkatu izan duela aldaketaren aldeko indarrekin, gero abaik zenbaitekin UPN-erekin egin du bat, besteekin, hor bestelako mugimenduak izan dira, eta horretaz ez dugu hitz egin. Baina kasu, aztoramendua... Ez dira benetan hain importanteak diren kontuak. Ez, baina bueno, bere interesa badu horrek ere, baina aztoramendua ikusarazi nahi duten horretan, iruditu zaigu, ja serioago esan da, ongi zegoela lasaitasun pixka bat ematea, eta beste modu batean egitea eztabaida. UPN-eko kiden gibeletik ere bagabiltza hori ere, esan nahi dugu, izan ere batzutan galdetzei gute zergatik ez daude beste indarrak ordezkaturik zuren solasaldietan, PSN-ek ez du eledun euskaldunik, UPN-ek baditu zenbait, baina, bueno, solasaldira etorri ez, baina gero elkarrizketak egiteko prest daude, ari gara haien atzetik, izan ere gainera aurki kongresua izanen dute, eta hor ere ikusi beharko dugu, lema kolperik egiten duten, edo nola zenorabide segitzen dute. Agian sorte izango duzu, ez? Aste honetan jakin berri dut, orain arte UPN-eko kideak Nafar Telebistako tertulietara joaten zirela, eta mendik aurrera boikotu diote. Bueno, akaso horregatik gabiltzaien atzetik, eta esan nahi dut, orain arte etorri izan dira, azken bolan deitu dugu hainbatetan, eta ez da modurik izan, Pabos dei egin ditugu eta ez digute telefono hartu. Akaso estatu berean sartuko zaituztete? Ez dakitala izanen den ala ez, guk esegia esateko orain arte harreman ona eta zuzen euki dugu, batez ere Kristina Altunarekin, Iñaki Iriarterekin ere bai, eta saiatuko gara horri eusten. Hori horrela, gero Aiko Maria Solana, EH Bilduko Bakartxo Ruiz, Podemos Alduko Ainhoa Aznarez, eta Izquierda Ezkerrako Joseba Ezeolaza, mi esker gurera hurbiltzeagatik, eta entzule jaunandere Maiteok badakizu zer datorren orain. Euskadi Irratiko lankiden eskutik albiste emankizun jaburra. Horren ondotik zer? Bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko informazio zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Txeki Muñoz zelaren idazkari nagusiak beharrezkotzat jo du LAB sindikatuarekin aliantza berreskuratzean naiz Euskadi Irratiko faktorian aitortu duen ezadostasunak badaudela. Apirilaren 23an aspaldiko partez, sindikatu guztiak batera aterako dira kalera Jaurlaritzari industria politika garatzeko eskatzera. Ekin atorra sagasti, egunon? Egunon, aliantza politika horiek beharrezkoak direla bai, ala esan du Txiki Muñozek, eta bide horretan labekin harremana berreskuratzea garrantzizkoena. Horretarako, aliantzaren helburuak argitu barrituztela esan du besteak beste Muñozek. Aliantza zertarako, guk ez dugu aliantza bat nahi instrumentala izateko, aztertu behar da ze paper jokatzen duen momentu hontan politika, sinisten nahi dugu aliantza autonomo batean interpelatzeko, eta bigarrena, ez badauka aliantza sindikal hori oinarri sindikal bat, bi sindikatu gara azken finean, ez dauka inolako etorkizun. Jaurlaritzari berriz kritika zorrotza, industriaren egoera dela eta alde batetik, eta baita fiskalitate politikaren gainean ere, eragile sozialek ez dutelako inolako parteitzarik izan. Prezioak merkatu egin dirego Euskal Herrian martxoan, 7-10, Nafarroan eta 4-10 Euskal Autonomia Erkidegoan Espainiako Estatistika Institutuak jakinarazi duenez. Espainiako estatuan prezioak bataz beste 8-10 jaitsi dira eta errenkaran hazkunde negatiboa izan duen 3. hilabetea izan da martxoa, beti ere urte arteko datuak alderatuta. Estatistika Institutuaren arabera prezioen berakadan eraginik handiena izan duena erregaien sektorea izan da. Granadan, Jose Torres Hurtado alkatea eta Isabel Nieto irigintza zinegotzia biak alderdi popularrekoak atxilotu dituzte gaur goizean ustelkeriaren kontra zabalik dagoen operazioaren barruan. Operazio honetan, alkatea eta irigintza zinegotziaz gain, zenbait enpresaburu eta konstruktore atxilotu dituztela jakinarazi du poliziak. Orain, delitu ekonomiko eta fiskalen polizia
polizia taldeko kideak Granadako udaletxea miatzen ari dira argibide epailearen eta ingurumen arloko fiskalaren aginduz. Udaletxea ustu egin dute miaketak egin ahal izateko eta udaletxeaz gain zenbait etxabizitza eta enpresaren egoitzak ere miatzen ari dira. Ikerketak duela urtebete pasa hasi zituzten eta Granadan emandako esleipen handiak dira susmopean daudenak. Barne Ministerioak bestalde jakinarazi du operazio egiten ari direla internet bidez terrorismoa goratu dutenen aurka. Atxiloketak Hego Euskal Herrian, baina baita Katalunian, Murtzian, Galizian, Madrilen, Valentzian eta Andaluzian egitea aurrikusten du Barne Ministerioak. Oraingoz, 4 atxiloketa baieztatu ditu Barne Ministerioak non egin dituen zehaztu gabe. Bien bitartean, Mario Konde Auzitegi Nazionalera iritsi da ustez dirua zuritu eta talde kriminaleko kide izateagatik epailearen galderei erantzuteko. Ikerketaren arabera, Banestotik 13 milioi euro paradisu fiskaleta eraman eta ondoren Espainiara eskutuan sartzea leporatzen diote Banestoko presidente izan zenari. Beste auto batean eraman dituzte Auzitegi Nazionalera atxilotuta hauek ere Mario eta Alejandra Mario Konderen seme alabak. Sirian hauteskunde eguna dute gaur, 3.500 hautagaien artean parlamentuko 250 aulkiak nork beteko dituen aukeratu beharko dute herritarrek. Gerra egoeran, ezoiko hauteskunde eguna izango da eta gobernuak kontrolatzen ez dituen lurraldetan gainera ez da boto kutsarik izango. Sirian da, EITB-ren bidali berezia, Mikel Aiestaran, egunon. Egunon, gobernuak normaltasun itxura erakutsi nahi du, baina 5 urteko gerraren ostean normaltasun hori itxurakeria besterik ez da. Herritarrekin hitz egin dugu eta hauteskundeek ez dutela ezer aldatuko baieztatu digute. Betiko hautagaiak eta betiko alderdi politikoak dituzte oraingoan ere aukeratzeko siriarrek, aldaketarik ez. Parlamenturako hauteskundekin batera, gobernua eta oposizioa berriro beldiko dira Genevan, negoziazio prozesua oso une ahulean dago, otsailean adostutako sueten akordioa puskatzear baitago, gerra irekia bizi da Siria iparraldean dagoen Alepo probintzian eta bata besteari leporatu diote ituna ez errespetatzea. Errepidetan ez dago aintzat hartzeko moduko eragozpenik, segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera, gaur ere eguraldiak azken egunetako bilakaera izango du, goizeko giro eguzkitsu eta ateriaren ondoren, arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta Pirineo inguruan euritare egingo du. Gaur ere hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, zakar tarteka eta temperaturan ere aldaketarik ez. 21 gradu gehienez itxasartzean, 17 gradu barrualdean. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizuen hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eu satarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, orain lizentzia ofizialarekin, beti zuen baimenarekin. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazion toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Aste honetan era askotako 3 ikusgarri, ostegunean Señor Chinarro eta The Baobabs Will Destroy Your Planet lan berriekin. Ostiralean ACDC taldeari gorazarrea The Bon Scott taldearen eskutik eta larun batean Dr. Deseo igual y diferente diska berriarekin. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte Central Sessions, Central zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. La llave de tus secretos. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu.
Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Egunon berriz ere, Iruñeko irrintzi dorretik ari gara, Euskal Herria irratia.eus, FM-ko 91.4 Metropoli Forala, goiz zoragarri honetan, zeharkatzen jarrituko dugu 11 bitartean. Bestelako gonbidatuak orain, esate baterako Gorka Maio elkarrizketatuko dugu, beste lau lagunekin batera, bihartik aurrera epaituko baitute, Madrilen tertulia grafikoaren tartean Jon Orseiz kazetariarekin aktualitateko lau argazki hautatuko ditugu. Josu Rollo zientziazalearekin astronomiaz mintzatuko gara. Oleg Kotov, kosmonauta, atzo Iruñeko planetarioan izan zen. Yuri Gagarin, astronauta espazioratu zela, 55 urte betetzen diren honetan. Eta amaitzeko Angel Erro idazlearen hitzak eta gogoetak entzunen ditugu. Hauexek esan bezala datorren ordu honetan, eta lehenik eta behin iritziaren tartea zabalduko dugu, minutu bateko manifestua egiteko, Asier Azpilikueta kazetaria, irakaslea. Egunon, zemu zaude? Kaixo, ongi erranbarko? Nahi duzunean, aurrera. Bai. Gauza jakina da Belgikan, 551 egun eman zituztela hauteskunde orokorrak egin eta gobernua osatu zuten arte. Ez da errekor makala gero. Eta ez omen zen deus ere gertatu. Areago, diotenez, eurogunekoa baino hazkunde handiagoa izan zuen, langabezia jaitsi egin zitzaion eta defizit publikoa murriztu zuen. Bate daki, baina agian, Espainia deitzen duten horretan, Belgikako adibideari segitu nahi diote. Ea horrela, ekonomiak benetan hobera egiten ote duen. Iragan urteko abenduaren 20an egin zituzten hauteskundeak gogoratzen? Gaurkoarekin, 115 egun joan dira gobernuri gabe. Bueno, hoi ez da egia. Jarduneko gobernua badago, Mariano Rajoyk buru duena, eta horrek ez du lotxarik Nafarroko eta EAeko legeak auzitegi nazionalera eramaten segitzeko, edo eta PPren ustelkeriaren gaineko gezurrak erraten jarraitzeko. Ni ere analisi sakonak irakurtzeko edo entzuteko aukera izan duzuen honezkero, jakinen duzue 3 laurdeneko analista politikoa naizela. 3 laurden askoieta. Halere, zera erraten ausartuko naiz. Akaso, agian, aplikata behar bada, Espainia deitzen duten horretan, hauteskunde orokorrak egin dituzte berriz ekainaren 26an. Geroa bai, EH Bildu eta kanbio aldaketa hautagaitza fantasma baestu zenuten alderdu guziok. Pentsatu zue zer eginen duzuen hauteskundeak berriz izatekotan? Ikusiko dugu, beraz, hortxe galdera. Nahi duzun arte, Asier Azpilikueta, ongi izan? Agur. Metrópoli Forala. Beste lau lagunekin batera, bihartik aurrera epaituko dute Ekin erakundeko kide izateagatik, hori leporatuta, hori egotzita, 8 urtekoak dira zigor eskaerak, gure artean daukagu Gorka Maio, egunon eta ongi etorri. Egunon, esker. Bihar bertan hasiko da epaiketa, esan dugun bezalaxe, eta aste batez luzatuko da, maleta egina daukagu. Bai, aspalditik egina ere,
baina bueno, oraindik ez dugu erabaki zer sartu, badakigu zer daramagun, ikusiko dugu zer ekartzen dugun bueltan. Bueno, aste baterako maleta gauza gutxirekin atondu daiteke, ezta? Gure kasuan gainera bi aste ezberdinetan izanik, kasu hontan bihar izanik joan itzulia egingo dugu besterik, ez? Hau da, igandetik aurrera hasiko gara pentsatzen hurrengo asteko maletan. Eta argudioak zenbat daramatzazue epaiketa horretara? Argudioak nik uste ez diela maletan kabitzen ere. Asuntua da, dano dakigula auzitegi nazionala ez dela euskaldunentzat toki erraxa, eta normalki argudioen gaineko epaiketak ez diela izaten. Gehiago izaten da, impulso politikoen baitan sortutako epaiketak dira hauek, epaiketa politikoak dira, eta horren ondorioz, defentsa juridikoa egitea zaila izaten da. Epaiketa politikoa dela, behin eta berriro nabarmentzen duzu, zer da leporatzen dizuetena zehazki? Leporatzen digutena gurekin bide politikoa da. Hau da, fiskaliaren txostena irakurrita, bertan agertzen dienak, badia manifestaldietan parte hartu izana, bileretan parte hartu izana, agerraldi publikoak eman izana, kontzertuak antolatu izana, hori dira oroar leporatzen dizkigutenak. Noizko garaiaz, ari gara atzera begira jarrita? Gure atxiloaldia 2011ko urtarrilaren 18an ematen da, eta fiskalak erreparatu egiten dio 2010ean zehar egiten ditugun ekimenei. Eta zuek argudiatzen duzuena, zer da, jarduera politikoa, besterik etzela izan? Jarduera politikoa dela, publikoa, kasu gehienetan gainera, eta ondorioz, beste agerraldi batzuetan esan dugun moduan, ezkertearra eta independentista izatea ez dela ilegala, ez dela legez kanpokoa. Eta hainbat ekintza ere egin dituzue azken egunotan, ezta? Kanpaina bat, hain zuzen ere, epaiketa politikoaren indarkeria salatzeko. Guk aznugalitza erabili dugu egin behar genituen ekimen ezberdinen lelo gisa. Aznugal izan zen Jon Patxi Arratibelek komisaldegian inkomunikazio egoeran polizia deklarazioa sinatzeko erabili zuen hitza. Jon Patxi Arratibel da, Arratibel eta Aznugal A eta L-gatik bukatzen dira, eta hori izan duzen, tratu txarrak jasotzen ari zelarik bere salaketa egiteko moduan. Aznugal alderantziz jarrita laguntza esan nahi du, eta gure jarduera politikoan laguntza eskatu dugu batetik torturarekin amaitzeko eta bestetik gatazkaren konponbidean aurrera egiteko. Orduan, bi aldagai horiek hartuta azkeneko hilabeteetan hainbat ekimen antolatu ditugu. Atzera begira, jar gaitezen berriz ere, ezta? Eta gogoratu ditzagun, zuen atxiloaldia esate baterako. Noiz gertatu zen? Gure atxiloaldia astelen gau batean gertatzen da, lehen aipatu moduan urtarrilaren 18an, 2011an. Garai hartako testuinguru politikoa mugitua zen, urte bete lehenago ezker abertzaleak zutik Euskal Herria adierazpena aterata zuen, eztabaida luze eta sakon baten ondorioz. Gure atxiloketen aurreko astean, uste dute 8 egun lehenago eta erakunde armatuak sueten orokor bat mahaigaineratu zuen, eta gure ustez atxiloketak ematen dira, hain zuzen ere, irekitako bide hori zapuzten saiatzeko. Beraz, testu inguru horretan, antzeko bestelako egoera hainbat ere gertatu ziren, ezta? 2010etik aurrera atxiloaldi ezberdinak daude, maiatzaren 17tik aurrera epaituko dituzten 9 Euskal Herritarren aurka jotzen du Garande Marlaskak ere, askapenaren kontrako operazioa dago, segiren kide izatea leporatuta ere 30 bat gazte atxilotu egite dituzte, azkeneko 2 sareka hauetan absolbituta atera dira ia gehienak, azkeneko hilabeteetako epaiketetan. Hau da, nolabait pulsio horren baita mugitzen zen estatua, ezker abertzaleak ekinbide politikoan aurrera egin nahirik, eta estatua aldiz errepresioan zangotrabatuz sortzen ziren ekimen politiko guztiak. Ekinbide politikoarengatik epaituak izan diren hainbat lagun, azkenaldian behintzat aske utzi dituzte. Esperantzarik bai bide horretatik?
Logika jarraituz ez duke besterik pentsatu behar. Hau da, gure akusazio idatzian agertzen denak ezin du inolaz ere kondena batean bukatu. Absoluzioa ez den beste pairik ezin dugu ikusi. Baina jakin badakigu ere Auzitegi Nazionalean zer gertatzen den. Lehen aipatu moduan Euskaldunak ez gara ondoegi ateratzen askotan Auzitegi Nazionaletako Auzitegi Nazionalaren epaiketetatik. Egia dala ere, aurreko gunean parlamentuan komentatzen genuen, atzera begira egiten badugu, nahiko datu esanguratsu bat izan badala, eta bada, lau epaiketa politiko, gurea bezalako lau epaiketa politikoi erreparatzen badiegu, askapenaren kontra izandakoa, eta segiren kontrako 3 operazioetan fijatzen bagara, 83 atxilotu zirentuzen 83 pertsonetatik 81 absolbituta bukatu dute. Ondorioz, nahiko esanguratsua da gure ustez datu hori. Eta horrere, abokatu eta fiskaltzaren arteko akordioak gertatu dira. Zuen kasuan, zer da leporatzen dizuetena, esan duzu, eta zenbat urteko zigorra eskatzen dizuete? Bai, 8 urtetako eskari fiskala dugu, gure epaiketan badago bitxikeri bat, eta da biktimen elkarteak AVT eta Dignidad y Justizia eta horrelakoak ez daudela pertsonatuta, ez dakigu zungizarati ziurrenik pasatu egingo zitzaien, eta horrek errestu beharko luke oraindik orain gehiago balizko itun baten aukera. Baina realidadea da guk epaiketa prestatuta dugula, bihar Madrilen gure testigantzekin hasten dela epaiketa eta horretarako prestatuta gaude. Eta hortik aurrera zer batek daki, ezta? Esan duzu, bihar joan bai, baina berriz ere joan etorrian ibiliko zaretela, egunotan. Bai, epaiketa berez dago ikusita 5 egunetan zehar emango dela, aste honetan ostegunean bakarri dakagu saioa, eta hurrengoa astelehenetik aurrera izango da. Edozein kasu, epaiketaren mekanika lehenengo egunean ebazten da. Zergatik ebazten da lehenengo egunean, badaudelako, kuestiones preliminares, edo modu horretako zerbait, uste dute jerga juridikoan esaten dela, ebazten dira lehenengo egunean. Gure kasuan, 43 lekuko eskatu ditugu gure defentsa eskubidea garatu alizateko, eta 43 horietatik 33 ukatuak izan zaizkigu. Ondorioz, lehenengo egun horretan badakagu errekursua aurkezteko aukera, eta epaileak ebazten du momentuan epatutako pertsona horiek bertaratu daitezkeen epaiketara, edo ez. Ondorioz, horren arabera luzatu daiteke epaiketa egun gehiago. Orain arte egin duzuen kanpainan, behin eta berriro salatu nahi izan duzue tortura, ezta? Jargaitezen berriz ere atzera begira, ezta? Zuen atxiloaldia, gero kartzelan ere egon zineten, hor tartean tortura. Bai, 6 lagun atxilotu gintuzten, 6 lagun horietatik 5 tortura salatu zuten, ni neu izan nintzen tortura salaketa egin ez zuen bakarra, eta egiazki kasu hau ez da beste batzuetatik ez da oso ezberdina. Badaka puntu bat, agian beste batzuetan gertatu ez dena, eta da suerta izan dugu, eta gure kasuan ez dugu guk bakarrik torturatuak izan garela, baizik eta badaude bi instantzia, nazioarteko bi instantzia hori horrela dela baieztatzen dutenak. Alde batetik, Jon Patxi Arratibelen tortura salaketak ez ikertzeagatik, Estrasburgoko giza epaitegiak ebatzi zuen Espainiaren kontrako zea, esanik egia zela ez diela torturak ikertu. Baina hori gutxi izbalitz, CPT deitzen den beste batzorde bat, Europar Kontseiluaren menpekoa dana, eta Estrasburgoko auzitegiaren lana osagarritzen duena, horrek bere 12. eta 14. puntuetan esaten du gure kasuan torturatuak izan ginela sinisteko nahikoa zantzu badaudela. Gutako 3 elkarrizketatu gintuzten gartzelan, Iker Moreno, Gorka Zabala eta ni neu, eta gure testigantzak ontzat hartu zituzen hori horrela izan zela esateko. Bueno, eta epaiketa egin gabe kartzelaldia sufritu zenuten. Zenbat urtekoa esate baterako zuk? Bai, urte terdi zegoen ginen oroar gartzealdian gutxura bera, 2012 urtearen uztaila abuztuan atera ginen. Epaiketaren zain?
epaiketa zai bai, atxiloaldi preventiboan edo ditzen duten horretan. Ez da gertatzen den lehenengo aldia Euskal Herrian, ez da, horrelako egoera bat. Horia, tamalez ez da gertatzen den lehena. Aurreko gunean ere parlamentuan genioen, lehen aipatutako lausareka da horietatik, 83-tik 81 absolbituta bukatu duten horiek, 100 urte baino gehiago eman dituztela gartzelaldi preventiboan. Eta galdetzen genien ere parlamentuko taldei ea zeinek ordaindu dezakeen horrelako egoera bat. Eta erantzuna zein izan zen salbuespenezko legedia amaitzeko eskatu zenutelako parlamentu horretan, ezta? Talde ezberdinen artean zein zen ikusi zenuten sentsibilitatea? Nik uste, argi geratu zela bazaudela bi ikusmolde. Bat da gure testigantzei eta gure eskakizunei sinisgarritasuna eta ematen dietenak eta begi honez ikusten dituztenak, baina aldiz badago orain sektore bat Euskal Herrian sinisten ez duena batetik gertatu dena eta sinisten dutenek ere gehiegi inportatzaiena. Aldaketaren aldeko lau alderdi ez haratago, zer ikusi zenuten beste oposizioko alderdietan? UPN eta PPren kasuan ez genuen ezer ikusi, bertaratu ez zielako, UPN handiz hartu genuen beraien iritziak eta beraien jarrerak ikusi ezin izana, eta PSN-eren ordezkaria egon zen lan batzordean, da nik neuk esango nukena da, begi honez ikusi zituela, beste modu batera esan da, oso zaila egin zitzaiola argudiatzea guk esaten ari genuena gezurra zenik. Aldiz, bai ikusi genuen oraindik orain badagoela joera bat eta zu gehiago esatera politika gintzan, bai. Sufrimendu anitza egon dira herri hontan, urte luzeetako gatazka izan dugu, eta kostatzen da bestearen sufrimendua aitortzea oraindik orain. Gizartean eta politika mailan ere bakea eta bizikidetza sendotzeko hainbat ekimen aurrera ateratzen ari dira azken aldian, ez dakit errelato integratzaile bat ahalbidetzeko aukera baute dagoen zuei egiten dizueten epaiketa hauekin esate baterako. Guk horrela nahiko genuke, iruditzen zaigu aurrera egiteko eta nolabait jendarte osasuntsu bat eraikitzen hasteko ezinbestekoa dela azkeneko urte luzeetan gertatutakoari begiratzea, onartzea eta noski berriz gertatuko ez dela bermatzeko modurik egokiena delako. Guk parlamentuan esan moduan guk onartu genuen UPNek, PPek, PSNek asko sufritu dutela gatazka honetan, ez dugu inongo problemarik hori onartzeko, gustatuko litzeguke baita ere beraien kasuan onartzea eta epaiketa honi erreparatuz gero estatuak tortura erabili duela modu sistematikoan Euskal Herritarron aurka eta salbuespen legedi bat martxan jarria dagoela, hain zuzen ere independentistak eta ezkertiarrak duten proiektua aurrera atera ezin izateko. Beraz, edozein dela bakoitzaren kolorea herri honetan gatazka politikoa konpontzeko pausoak emateko garaia dela. Noski, garaia izan da beti eta garaia jarraitzen du izaten. Kasu honetan nik uste ezker abertzaleak urratxe sakonak eman dituela azkeneko urteetan eta ezker abertzaleekin batera herri honetako sektore ezberdinek. Nik uste estatuaren sukursalak dienak egun diela agian modu mobilistan planteatzen ari dutena gatazkaren konponbidea eta nik neuk eskua luzatuko nieke nahi duten momentuan, nahi duten beste gertatutakoa hitz egiteko eta eman daitezkeen konponbideetaz ere hitz egiteko. Eta epaiketa gertatzen den bitartean, ez dakit elkarretaratzerik izango da gurean, aurrera begira kanpainarekin jarraituko duzue, zer egiteko asmoa duzue? Bai, egun hauetan, gutako bakoitzaren herrietan hainbat mobilizazio deituak daude, epaiketa politikoak salatzeko, tortura salatzeko, eta guretzako inkognita bat da epaiketaren ostean zer gertatuko den, ez baitakigu absolutuak izango garen edo kondenak ezarriko zaizkigun, kondenak ezartzekotan ez dakigu epaitegiak hartuko duen jarrera, hau da gartzelaldi preventiboa dekretatuko duten bere halakoan, edo beste modu batetako
horretako irizpideak izango dituzten. Edozein kasu guk argi duguna da kanpaina honetan landutako bi ardatzak lantzen jarraitzeko prestutasun osoa dugula. Hau da, tortura inoiz gehiago gertatu ez dadin, eta bestalde lehen aipatutako gatazka politikoaren konponbidearen aurrera urratsak ematen jarraitzeko. Dena eta da, doktrina horri eusten diola oraindik ere estatuak, ezta? Duda gabe, egun agian bilipendiatua den Garzon epaia jarri zuen martxan guztia, eta harrigarria, lotsagarria ez ezateagatik, da egun entzutea hainbat elkarrizketetan nola berak errefuxiatu egiten duen egun berak martxan jarri zuen doktrina bera, ez? Egiazki, estatuan oraindik orain baude sektore batzuk atzera begira jarraitze dutenak, eta ondorioz beste batzuk martxan jarritako doktrinak egun ere indarrean mantentze dituztenak. Baina, Espainian, estatuan behintzat, bestelako begirada duen sektore bat ere pizten ari da, ezta? Hori begibistakoa da. Bai, Podemosen inguruan hariko zaela, imaginatze dut. Edo magma horren inguruan. Bai, nik uste batzutan injustua izan dela Euskal Herritik begiratuta estatuaren eta Espainiako jendartearen inguruan egin dugun hausnarketa. Estatuan beti egon dielako sektore borrokalariak eta gertatzen ari zenaren inguruko gogoeta kritikoa plazaratzen zutenak, naiz eta oso plaza zailetan izan. Egun ematen du suspertze sentimental ideologiko bat ere badagoela estatu mailan, nahiko genuke ahalik eta handiena, ahalik eta zabalena izatea. Suspertza ideologiko horren eskutik etorri litezkeelako konponbideak edo behintzat estaturik gabeko nazioentzat etorri litezke beste akordio batzuetarako aukerak. Edozein kasu esango nuke beraiek ere konturatzen hasiak direla estatu mailan dauden botere faktikoek oso zail jarriko dituzela gauzak benetako aldaketa sakon bat eman alizateko. Dena den gure mugetatik haratagoko presioa ere badauka Espainiak, ezta? Esan dugun bezalaxe, bihar bertan hasiko da Jon Patxi Arratibil, Iñigo González, Iker Moreno, Gorka Zabala eta Gorka Maioren epaiketa, zuen kontrako epaiketa esan behar nuen. 8 urtekoak dira, zigor eskaerak eta auzipetuen artean bat gurean izan da gaur. Gorka Maio, suerte handia izan dezazuela eta ea maleta horretan zarek hartzen duzun bueltan. Aiota ongi zen. Bale, mi esker zuei, agur. Gauzak argi nahi ditugulako Metropoli Farola. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 43 01 telefono zenbakia. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 33 03 03. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua.
Euskara hutsezko, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa, kalitatezko irakaskuntza publikoa. Zientziak eta teknologia, giza eta gizarte zientziak, arte batxilergoan arte plastikoen ibilbidea, Nafarroako D ereduko bakarra. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua, aurre inskripzioa epea zabalik, informazio gehiago gure web orrian. Metrópoli forala. Zenbat argazki, zenbat irudi ikusten ditugun egunero, begien aurretikia oharkabean pasatzen zaizkigu, irudi gehienak lasai begiratzeko betarik ez dugu izaten, baina gurean bai, hartzen dugu tartetxo bat, aktualitateko argazki zenbait hautatu eta irudi horiek begi kritikoaren zumarekin aztertzera goaz, noren eskutik, Jon Orzeiz berria egunkariko kazetari bikainaren eskutik, egunon eta ongi etorri. Egunon, mil esker. Bueno, 4 argazki hautatu dituzu, beste hainbat ere izan zitezkeen, ezta? Bai, egia esan beste asko galbaetik kanpo gelditu zaizkigu, baina izan zitezken hemen selekzio honetan ere aixe. Bai, beti aukeratzen ditugu bezperan 20-25 argazki inguru, ezta? Agian ez hainbeste, baina batzuk bai, edo akaso gai beraren inguruan bat baino gehiago aukeratzen alda, baina normalean bakarra hautatzen dugu. Bueno, publikatzen direnak, argitaratzen direnak dira zenbait egunkarietan, baina beste zenbait bakoitzak kaletik egiten duena, ez da, esate baterako Antoniuti Parketik pasatu zinen aurrekoan, eta ikusgarria da ekarri diguzun argazkia, lehenengoa begiratzeragoaz. Kasu honetan, pasa bai, baina nik ez nuen argazki hau, atera hau Javier Bergas argazkilariarena da, Diario de Notiziasen argitaratu zena, eta bertan zer ikus dezakegu, Antoniuti Parkean egin zen omenaldi, ekitaldi propagandistikoa, Espainiako banderari gorazarre egiteko. Irudian zehazki zer, Jorge Fernández Díaz, Espainiako barne ministro jardunekoa, eta Espainiako bandera sutsuki musukatzen, begiak itxita, eta ikusten da sentimendu oso ez gustatu zait, nola azaldu duen Diario de Notiziaseko kazetariak, berak, gaztelaniaz jartzu besando, ekstasiado, eta bai, nik ekstasi puntu hori ere ikusten diot keinuari, argazki honetan agertzen duen keinuari, eta bere atzekaldean, jende ugari, omenaldi edo ekitaldi propagandistiko honetan, besteren artean, Nafarroako gotzaia, UPN, PP eta PSN-eko hainbat kargudun ikus ditzakegu, Navarrissimo himself, Javier Esparza, eta beste asko, ikus ditzakegu denak irribarretsu, pozik, Espainiako banderarekiko maitasuna lotxarik gabe agertu dezaketelako. Eta zer izan zen zehazki ekitaldi hau, zergatik egin zuten, oraindik ez dago oso argi. Espainiako poliziak Nafarroan duen ordezkaritzari Espainiako bandera erabilializateko baimen emate bat izan omen zen, edo erabiltzearen uztea edo lagatzea, hori izan zen ekitaldi hori. Ez dut uste Espainiako poliziak inoiz arazorik izan duenik Espainiako bandera nahieran erabiltzeko, baina antza denez ekitaldi bat behar zuten, eta horixe horregatik etorri zen Iruñera Jorge Fernández Díaz banderei musu ematera. Oso bestelako ekitaldia egun berean eta ordu berean harrigarriki bertatik Antoniutitik kilometro batera bigarren argazkia ikusteragoaz.
Honetan bai izan nintzen ni, baina kasu honetan argazki ere ez da nirea, argazki pres agentziako Idoia Zabaleta argazkilari bikainarena baizik, eta, bueno, zuk ongi esan bezala, Espainiako banderari gorazarri egiten zioten bi tartean, bestelako bandera batzuk ikusi ahal izan genituen, Iruñeko hilerrian, hain zuzen, bandera errepublikanoak, 12 errepublikanoren gorpuzkiei lurra eman zietelako, Iruñeko hilerri honetan, identifikatu gabeko 12 gorpuzki dira, Añezkarren eta Urzanten aurkitutakoak, Lubakietan aurkitutakoak, uste dut 2014an aurkitu zituztela, orain arte ezin izan dituzte identifikatu, ezin izan dute haien senideengana jo, eta halakoetan Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak badute protokolo bat, eta badute panteoi bat hemen San Jose hilerrian, identifikatu gabeak lurperatzeko, eta omenaldi laiko bat egin zitzaien, eta hitzaldia egin zuten, Nafarroako gobernuaren izenean Ana Ollo, bozeramaileak, Iruñeko udalaren izenean Joseba Siron, alkateak, eta baita Afna 36, Nafarroako fusilatuen zeniden elkarteko presidenteak Olga Altzegak, eta nahiko unkigarria izan zen, naiz eta kutxa horietan sartuta zeuden gorpuak identifikatu gabeak izan, izenik ez zeukaten, bertaratuek euren aita, aitona edo osaba balira bezala tratatu zituztelako, eta lore eskaintza egin zieten, eta oso unkigarria izan zen. Kasu honetan, ordezkaritza politiko zabala ere izan zen, Iruñeko udalean, Nafarroako parlamentuan eta gobernuan ordezkaritza duten alderdi guztiak izan ziren, bat izan ezik, alderdi popularra, Partido Popularra, etzen bertaratu omenaldi honetara, antza denez denak zeuden aurretik aipatu dugun bandera espainolaren aldeko edo omenezko ekitaldi horretan. UPNeko kideak ere bertan zirelako, Maia alkate ohia esate baterako, eta Caballero zinegotzia. Aipatu duzu ordezkaritza politiko zabala izan zela, baina hortik aratago eta diskurso politikoetatik aratago zer giro somatu zenuen, batez ere senitartekoen artean? Unkidura izan zen ni gehien harritu ninduena, izan ere, lurperatzen ari ziren pertsonak ez ezagunak ziren, baina aldi berean, Olga Altzegak berak bere hitzaldian esan zuen, hauetako edozein izan liteke gure aita edo gure aitona, eta bakoitzak pentsatzen zuen haiengan, eta pairatu zuten injustizia horretan malko asko isuri ziren hitzaldietan, irain batzuk ere entzun ahal izan ziren, adibidez nire ondoan zegoen senideetako batek ematen zuen errezatzen ari zela, baina pixka bat hurbildu eta etengabe ari zen putakumeak esaten, amorru hori, hainbat urtez eta hainbat hamarkadaz gordetako amorru hori askatzeko momentu izan zen batzurentzat, eta beste batzurentzat aldiz elkartasun une bat, eta nolabait ezakit duintasuna kendu zieten hoiei itzultzeko aukera bat. Urrengo argazkian irudi batez, irudi franko ikusteko parada izanen dugu, erakusketa baten berri ekarri diguztulako, 3. argazkia begiratzeragoaz. Aurreko gaiarekin erabat lotuta Nafarroako parlamentuan ikusgai paratu den erakusketa bat, 1926 Nafarroa izenekoa, eta Jose Mari Ramon Urtasunen margolanak ikus daitezke bertan, oso estilo ikusgarria dauka, batzutan komikiaren antza izan dezakete, karikatura oso markatuak, nahiko bortitzak batzuetan, eta irudikatzen dutena, frankismoaren errepresioa. Nik ekarri dizudana, lagin bat da, baina Nafarroako parlamentuaren atarian ikus daitezke margolan guztiak, eta hemen frankistak, falangistak ikus litezke, baita Eliza Katolikoaren eta bando nazionalaren eta frankismoaren arteko loturak horrek ekarri zuen errepresioa, hilketak, jazarpena, eta hori guztia ikus liteke, baita edabide batzuen
portaera ere, Diario de Navarra irudikatuta ikusten dugu hainbat lanetan, eta bueno, nahiko ikusgarria da, batzuetzat nik uste ere oso erakusketa ausarta dela, ahoan bilorik gabe hitz egiteko aukera probesten duelako, baina beste batzuei etzaia hainbeste gustatu, PP-eri esate baterako, Alderdi Popularreri etzaio bat ere gustatu, eta are gehiago irain bat iruditu zaio katolikoen fedearen kontra eta instituzioen kontra, hori dela eta bi ekintza egin ditu orain arte, alde batetik parlamentuan eskea aurkeztu zuen, eskatu zuen erakusketa erretiratzeko, baina mozioa bertan beran gelditu zen, UPNek bakarrik babestu zuen eskaera hori, eta orain Espainiako fiskaltzarengana jo du, erakusketan delitu zantzuak antzematen ote dituen galdetzeko. Bueno, eta Urtasunen erakusketa hau gogoratu dezagun ikusgai dagoela parlamentuan bertan. Urtasunen estiloa gogoratzen ez duenak, esate baterako El Corralito Foral liburuaren azalan agertzen diren irudi ikusgarri hori. Horixe, bai, irudi horiek ilustrazio, niri asko gustatzen zaizkit, beste batzuei bortitzegiak egiten zaizkie, niri behintzat estilo hori gustatzen zait, garai hori irudikatzeko, eta bere exagerazio guztiarekin, ez? Baina, Urtasunen estiloa, zuk esan bezala, oso nabarmena da, El Corralito Foralen ikus dezakegu, eta baita, Pamiela Etxeko beste hainbat liburutan ere gogoan dut oraintxe bertan, Pamielak ez, Memorianeren autobusak atera zuen, Opus Deiren unibertsitatearen inguruko liburu interesgarri bat, eta hori ere berak ilustratu zuen. Oso ongi, laugarren argazkia begiratzera goaz, gure gaurko album berezian, Madrilera begira jarriko gara nora eta kotxe barrura dagoen gizon horri. Kotxe beltza, haundia, eta atzeko partean, atzeko eserlekuan eserita, Mario Conde bankari oia, eta gaur egun tertulian olanetan ezagunago duguna, ez? Gomina konsumitzaile sutsua oraindik ere, gero eta gutxiago. Bere kurrikulumean gauza asko aipa litezke, eta badirudi, hemendik aurrera bere kurrikulumean beste lerro bat erantzial izanen duela, izan ere, atxilotua izan da aste honetan. Oraintxe bertan irakurri dut, duela pare bat ordu, agerkari digital batean, oraintxe bertan Espainiako Auzitegi Nazionalean dagoela deklaratzen. Atxilotu zuten ustez dirua zuritzeagatik, Banestoren garaietan desagertutako 13 milioi euro repatriatzeagatik, eta hor harrapatu omen dute, edo hori da behintzat salaketa, eta bera, eta bere bi seme, eta auzian ustez inplikatuta egonen lirateke, beste 4 pertsona atxilotu dituzte operazio honetan. Badirudi ustelkeria auziak bolo-bolo dabiltzala egunotan, eta kasu honetan Mario Conde izan da hoietako bat, beste izen batzuk ere baditugu. Nik azken argazki honetarako ere beste bat ere karri duzut, propina bezala edo... Bai, ez da, dirua eta famatuen lotzen dituen Panama Papers auzia ezaguna delako azken egunotan, eta gure azkeneko argazkia begiratzeragoaz tertulia grafikoan protagonista espainiar bat. Gure bosgarren argazkia berez ez da aktualitate argazki bat, aspaldi ataretako disko baten azala ekarri dut, Bertin Osborne, Sabor a México izaneko diskoaren azala da. Buenas noches, señora. Kasu honetan Sabor a México baino Sabor a Panama edo jarri beharko genioke azalari, ez dut azalduko zeagertzen den, ez? Bertin Osborne bakeroz jantzia zaldi baten onduan. Baina oso gazte gainera, ez da?
Bai, hau aspaldiatea zuen dula 15 urte gutxinez, bai. Gizon hau jerezekoa da, ez da? Bai. Oso kerrezpanago. Bai, alaxe da, eta, bueno, momentu honetan ja mundu guztian koinatu bihurtu da, Espainiako telebistan. En tu casa o en la mía, ez da? Horixe. Eta justo orain, telebista publikoa utzi eta pribatu batera jauzi egin behar zuenean, orain ja iragarki guztiak jartzen ari ziren momentuan, Panamako paperetan agertu da bere izena, biziki aserriatu da, berak dioenez dena legala baita, eta sozietate hori ere gardena, eta guztia legeztatua zeukan, baina niri bitxiena egin zaidana da, sozietate hori muntatu zuela, zerga gutxiago ordaintzeko, paradisu fiskal batean, zertarako, hemengo ogasunarekin duen zorria kitatzeko. Atzo kadena zerren korte bat entzunion, eta, bueno, behintzat gizonak egia esaten du, ezta? Para pagar menos como todo, Dios. Bueno, baina argi eta garbi esaten dute, ezta? Bai, bueno, azkenean... Y si además es legal, esaten zuen, ezta? Hori da, pikareska espainolaren irudia izan da beti, ez? Espainiaren irudietako bat, eta kasu honetan, bere paperari, bere rolari jarraipena eman dio, modu ezin hobeagoan, ez? Pikareska Espainiar horren adibide gisa edo ikur gisa bere burua jarrita. Gure etxera gonbidatuko genuke afaltzera? Bueno, agian, ez dakit, konversazio polita izan dezake gizon honek, ez da? Ez dakit niri bihotzerria ematen dit. Nahiago duzu ni gonbidatzea zure etxera, noski. Bai, bakizu baietz peio. Jon Orzaiz, mila esker, datorren astera arte ongizan. Aio, mila esker. Irratia, Euskal Herria irratia, emititzeko lizentziarekin. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 120ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia, argibideak 943 888 992 1 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei, Maizpide euskaltegi barnetegia, Lazkao. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara, gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda, zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Metrópoli Forala.
Eta jarraian zientziazale bat izanen dugu gurean, Josu Rollo, egunon eta ongi etorri. Egunon. Eta atzo bertan nor eta kosmonauta bat izan genuen Iruñeko planetarioan, ezta? Bai, aukera bikaina izan zen, Iruñean, espazioan egon den banakoko bakarren bat, Iruñara hurbiltzea izan ere oso gutxi dira, espazioan egoteko aukera izan duten gizakiak. Eta horretarako daukagu planetarioa, ezta? Nor izan zen gizon hori eta zergatik da hain ezaguna, zergatik etorri zen, hori ere esan beharko dugu aitzakia izan zen Yuri Gagarin kosmonauta espazioratu zutela, 55 urte bete direla egunotan, ezta? Eta horregatik, horren aitzakian hainbat ekitaldi egiten ari dira, ez bakarrik Iruñean, baizik eta mundu osoan zehar. Yuri Gagarin, bauzu hitz egin dezakegu lehenik eta behin Yuri Gagarini buruz, 55 urte direlako espazioratu zutela gizon hau noruntzako bidean. Bai, hori ez, itzulita, 55 urte atzera, gogoan dugu, bageneukala munduan gertatzen ari zen, gerra hotza delakoa, Estatu Batuak eta Sobietar Batasunaren artean, eta ez zen eguneroko gerra ez zen, lurrean gertatzen, baizik eta espazioan. Bi estatu handi hauek, bi potentzia handi hauek egin zuten apostu ezberdinak, bazken finean, espazioa konkistatzeko bidean. Ean hori izan zen lehenengoa satelite bat bidali duzuena, ean hori izan zen lehenengoa bizidun bat bidali izan zuena, kasu horietan, kasu batean zein bestean, Soviet Batasunak irabazi egin zuen, lehenengo Sputnik delako satelitearekin, gero Laika txakur famatu horrekin, berak eraman zuen fama, baina esan behar dugu horretaz aparte hainbat txakur eta beste motako animaliak bidali egin zituztela espaziora orbitan ipini zituztela, lehenengo gizakia izan arte, eta hor borroka horretan, Estatu Batuekin gertatu egin zen, ean hor zen lehena, gizaki bat espazioratzean, lehenengoa izan zena, Yuri Gagarin izan zen, aurreko gizona, zeinean orbitan egin zuena, eta horrekin lotuta, atzo izan genuen konferentzia bat, Oleg Kotov delako, egungo kosmonauta bat, azkeneko hau planetariora etorri zen, eta bere esperientzia espazioan egin izan zuen esperientzia kontatu zigun, bereziki berak ISS-en egondakoa, espazio internazionalean, estazio internazionalen egondako kosmonauta, eta horren inguruan, bere esperientzia kontatu egin zuen, bertaratu egin zirenen artean, zenolako bizipenak eta espazioan, zerkera eman zuen, eta orduan, itzulita ere, gure kasu honetan hori ez. Yuri Gagarin delako kosmonauta, lehen kosmonauta honekin, aipatzekoa da, lehenengo hitza eta famatua bihurtu zela, tipo hau, kontuan izan behar dugu, orain dela 55 urte, espazioara joatearena ezen gaur egun modukoa. Bertan bazauden ordenagailuak benetan kaskarrak ziren, oso, garai horretarako onak, baina gaur egun alderaturekin oso motzak. Eta benetan, berak bizi izan zuena, abentura, baina benetako abentura. Ezken finean hor egiten ziren kalkuluak, arkatz eta boligrafoekin egiten ziren kalkulu gehienak, orduan pentsatzen ez, horrelako proiektu batean murgiltzea eta horrelako proiektu bat gutxi gora bera ondo atera izana, benetan meritua baduela. Eta bizirik itzultzea, ezta? Noski, eta izan ere, garai horretan, aipatu dugu moduan gerra bat zen, espazioan ematen ari zen, gerra edo, bien arteko borroka hori, eta orduan momentuan esan ez ziren gauza asko gertatu izan ziren, eta horiek pixka bat kontatuko ditugu, aipatzeko, berak pentsazazu ze nolako asterakoan, ben koetearen barne dagoenean eta segundu batzuk aurrerago, famatua bihurtu den hitza bota zuen, gutxi gora bera saiatuko naiz zera oskatzen, poiegali delakoa, aragoaz edo aurreragoaz, horrelako abentura horretan murgiltzeko. Eta orain kontatuko ditugu, ezagunak ez ziren horren gertatutako hiek, bere hasierako ideia bazen, besterik gabe, koetean atera, lurrari buelta oso bat eman, eta berriz ere itzultzea. Horretarako kalkulatua zegoen orbita batean murgiltzea. Berez, hasieran orbita hori horrela izan zela aipatu zuten, baina denborarekin datuak aztertuta ikusi egin zen kalkulatutako orbita ez zela zehatza izan, hau da, kalkulatu baino desente urrunago joan egin zela, eta ez zuten behar bezala kalkulatu, lurretik urruntzearen
urruntzearekin, gravitatearen indarra pixka bat bera egiten duela, orduan hor motoreak eta aktibatzerakoan, orbita hori aldatu egin zela. Eta horrik neurri batean kolokan ipini zuen misioa, gero beste aldetik ere aztertu behar da, naiz eta aipatu egin zen, oso bidei lasaia izan zela, oso hegaldi lasaia izan zela, benetan hasieran arazo handiak izan zituen koeteak eta gero bera sartua zegoen kapsulan, hasi egin zelako hainbat buelta eta kontrolatu gabeko hainbat mugimendu, baina gero, egia esan, kasu hauetan kasualitatea izan zen, berreskuratu izan zuen, aurrikusia ez zegoen mugimendu batzuk edo motore batzuek piztu egin ziren moduan zela eta egoera berreskuratu egin izan zuten. Hori benetan benetan eskertu egon beharko luke nola izan zuen aukera lurrera itzultzeko. Lurrera itzultzeko eta ez dakit koete horrek nola hartu zuen lur. Hori da klabea, aipatu dugunez. Urrunago zegoenez, jeitsiera ere askoz malda handiago batekin egin zuen, askoz abiadura handiago batekin, eta aurrekusia zeuden balastatzeko edo frenoa egiteko motoreak, kalkulatu baino beranduago moteldu egin ziren, eta horrek baita ere suposatu egin zuen bere sarrera askoz bortitzagoa izatea. Gaur egun lur hartzen dute beste modu batean koeteek? Kuriosoa da, eta baita ere horregatik ekarri dugu ere Yuri Gagarin gogora, eraldaketa oso nabaria eman delako espazio ikerketan. Nabariena lehen aipatu dugun moduan potentzia edo administrazio handiak ziren, kontrolean zeudenak, eta azken aldian administrazioen proiektuak nabari bera egin dute, ekonomia krisia dela eta nabari bera egin dute, eta honetan murgildu egin direnak izan dira enpresa pribatuak. Hau da, bidai hauek kudiatzeko enpresa pribatuak tartean sartu dira. Eta hoien artean, ezagunena edo azken aldian fama edatzen ari dena, SpaceX proiektua delakoa, eta oso motzean azaltzeko, haien proiektua koeteak espazioera bidali, eta gero, gutxi gora, pieza batez berriz ere lurra hartzea. Hau da, orain arte gertatzen zena koete gehienekin, zer da, koeteak espazioera bidali egiten dira, karga espazioan kolokatzen dute, astronautak izan daitezke, kosmonautak, edo sateliteak edo dena delakoa, eta gero, lurrera itzultzerakoan, atmosferarekin talke egin eta gero, desegiten dira eta ez dira erabilgarri. Hauek egin duten apostua bada, koetearen parte handi bat lurra hartzea, eta gainera zutik. Orduan hori ez da bat erraza, benetan kriston zailtasunak egin izan dituzte, eta badaramate hainbat urte horiekin, lehen aldian azaroan lurrean lurra hartzea lortu egin zuen, baina apirilaren 8an oraindik ere beste pausu bat esanguratsuago izan dute, itsasontzi baten gainean lurra hartzea lortu izan duela. Hori benetan ikusgarria pentsatuz Atlantikoaren erdian kolokatzen dute itsasontzi bat, mugimenduan dagoen itsasontzi bat, eta bertan espaziotik datorren koete bat lurra hartzen duela, benetan txikia. Diana edo punteria bikaina izan behar du kalkuluek, bertan behar bezala lur hartzeko. Urrengo erronka izan daiteke irrintzidorrean lur hartzea koete batek. Josu Rollo, mila esker honitz gurekin izateagatik eta gaur astronomia mintzagai ekartzeagatik gurera. Aio eta ongi izan, eta entzule gure Cabo Cañaveral partikular honetatik, aio eta ongi izan, gogoratu 1:30 informatiboa eta bihar ere berriz ere zeharkatuko dugu zure eskutik Metropoli Forala. Aio eta ongi izan.